Lagunok ongi etorriak txorienera. Gaur, Patrizia, osteguna da, eta bakizu ostegunetan errezeta biralak egiten ditugu. Eta ez pentsa, jente, errezeta biralak hori gaztetxuen kontua dira. Amama Silviaren errezeta batekin gatoz. Nik, ez dakit ikusi duzu Amama Silvia lanean. Zemat urte izango ditu? Bera, ofizialki, la nonna Silvia. La nonna Silvia. Zemat urte izango ditu nonna Silviak? Eunda ama? Eunda hogeita mazazpi bai, haukiko itxu. Ez dakit, baina 80 piku errez, eta 80 urruti ez da egongo. Bueno, esan dakoa, errezeta hau, bera, badoka bere sare soziala, emakume honek, eta hainbat errezeta egiten oso originala gaina, hitz egiten duenean natural hitz egiten. Batzu botatzen diet ez dakit nik eskuarekin egiten dut, eta ez dakit zer da. Bueno, bere errezeta bat, eta klasikoa, Legunean Patrik esan zuen, hemen hitz egin duen da, espagetiak haragi bolekin. Bueno, esan nio oso. Hori egingo dugu gaur, eta egingo dugu Amama Silviaren errezeta jarraituz. Lehenengo, txal haragi xehetua, saltxitxa haragi xehetuarekin, perresilarekin, arrautzarekin, gazta birrinduarekin, ogi birrinduarekin, eta oreganoarekin ondo nasi, eta horrekin haragi bolak ingo ditu, eta frijitu ingo ditu. Oie, frijitu bitartean, tomatea eskuekin birrindu, oliba olio txorrota ederba bota, gatza eta piper beltza, albaka osto batzuk, eta hau, haragi bolei botako dugu. Espagetiak egosiko ditugu ura irakinetan, hauek haragi bolekin nasi, eta listo, gure errezeta prestatu dago. Ea ondo atatze zaigun. Albaka, ez daukat hemen, baratzean daukat gero momentuan fresko ekarri dute gure lantaldeko Alex Juanzu badazpadaz, Alberto igual beste zerbait ekarri dut. Eta ikusiko zu, errezeta... Ze konfiantza gutxi gure zuzendari. Bai, ikusten iruditu zaidan oso originala? Hemen ogi lehorra daukat. Bai. Hau, lehorra dago. Saltxitxa botatzen kontu hori. Segia da, guk hemen normalean, harakinai eskatzen dugu txala haragia eta ero xeetzen diguten momentuan saltxitzen haragia, ez? Hemen, hango saltxitxa lodia bat erabiltzen du, baina egiten duena hartu eta bere haragia atara, eta egia da saltxitzen haragiak txerri haragia izateaz gain espezie berezi batzuk badauzkala. Eta ordan, beste ikutu bat emango dugu horrekin. Hau, originala eta, ideia gustatu zait. Bai, trukua da azkenean. Bai. Ze baitxu, bakitzu ze pasaten gaten azken aldixan. Bota. Txorrada da. Baina, zuk esantako txorradak ez. Eroste dutenean, supermerkatuan, arategixan, hau, txalana eta txerrixan aragisa batera. Bai. Hau da, nire gustatzen bat aragixatua, nahazketia, ez? Bai, xamurra beste alehorra geratzen da. Hori da, orduan jarte hostie, pakete berdinean, 2 etiketa. Hau da, 2, barra, kodigo barra. Bai. Eta orduan nik pasatzen dut hori, kutxatik, zen nire eska gustatzen jendia eta egotia, beti gotena zorra, automatikotara, digitaletara. Hori, Patri, kosinatzea da akto sozial bat, erosketak egitea baita, egon itzen. Erosketak, noixian behin, denbora daukatenean da, gustatzen gata usuan da ibiltzea, baina, prixakan horien da txorineko erosketak eta itxotenean, lana bezala kontatzen dut, beraz, hor, joatenaz? Abiadurak. Apiñon, hori da. Eta pasatzen dut, horko kutxatik, eta ez tozta detektatzen bixak. Eta orduan pasatu lehengo bat, eta gero bestia, erroria kontatzen dut, gero pixuak ez dauko inziditzen da, hori biltzen burrukan beraz, gustatzen gata hau saltxitxak erostia alde batetik, eta aragixatua beste batetik, eta nahaztia. Hau hartzen dut lan ideia bezala. Ez, benetan ideia hona, eta honek ematen nire beste ikutu bat. Eta hori, hemen, haragi honekin egin alduzue, aipatu genuena, hemengo horrek kroketa, Eskoziako kroketa handia direla arrautza egosi bat, gero biltzen dute haragi honekin arrautza egosi hori, eta gero irinetik, arrautzatik eta ogibirrindutik pasatu eta frijitu egiten dute, ez? Eta, arrautza egiten da 6 minutu egosi, eta orduan, horrekin lortzen duguna da, holako bihotz jariokorreko bat, hau da, likidoa, eta inguruan saltxitxan haragia, eta ero, ogitxi gurtibarekin egindako holako oskol gogor bat. Erra. Eta zu, bakitzu nungua dan Amama Silvia, Sizilaekua, Abuliakua, Kampariakua? Italiakoa da, bai. Baina nungua da, ze eskuadetakoa da, bakizu? Horreta inoen ez iritsi. Pasta, haragi bolekin, berez esaten da, 20. mendian, asmatu zala Estatu Batuetan, italiarrek, eraman zabien, eta han hasi zan ospetsu bilakatzen, ez? Baina,
beste batzuk esaten daue, 20. mendia baino lehen, Estatu Batuetara heldu baino lehen, Italien eta itxen ziela eskualde honetan, Abruzzosen, Kampanian, Apulien eta Sizilian, baina, Estatu Batuetakoa bilakatu dela ospetsuena, baina hango aragibolak izeten diela holan... Handixabak, ez? Handixabak, bai. Demagun, 3 edo 4 jartze itxuzula, eta Italien izaten dira, askoz txikitsu hauak, eta, aurkitzu zeik ez dakit, 15, 20 aragi bolatxo. Orduan hau ez dakit izango dan Italiera eran... Zuk esaten diazun berzioa, Patri. Nola nahi zu? Bolatxoak, ero, nik, beitu, ingo bolatxoa baina, hori gustatzen zait. Nik bolatxoa geixo gustatzen Segero mokadukoan, sartzeko aguan da hori. Pero, hiru itxen baitxuzu, bazkenian, ara gisa holan apurtu, hori, ez dakit, sardeska batekin, eta hori, nolan bebai jantzeike. Baina hori izango zen geixa, ez dakit, boloñesa apurtu bat edo, ez? Neri aragi bola lan txikitsuak geixa gustatzen jat. Pentsetan dut, aprobetxarekela hobeto. Hor, bada religioa, Estatu Batuak aipatu dituzula. Pastafariana. Pastafariak. Eta pastafarian logoa, ez da kontutatu zaren, baina da, holako espageti batzu moduan, eta olagarro bat ematen du, eta ero bi begi eta begi, eta ero dira holako aragi bola batzuk, ez? Orduan, ez da, pastafarien sistema jarraituz, nik uste dut handia direla, baina nik txikina iruditu zait ideia ona, azkenean, hori mokaduan jateko, ez? Honi otarrizka batzu bokotako genizkio, ero beste olako zerbait. Bai, nik pastafarian imagina badaukat buruan, baina ahaztu injat, bitxo, zuzenien. Hemen albaka apurtxa. Eskerrik asko, Jose Ramon, artista izla, ostra. Eta? Zein, Inigo? Hori, segurola. Izien ez dakin ordan berria. Berria daukaguna, hori. Bueno, Zesa minotzun hau, pastafariena, imagina, daukatela buruan, baina Dama eta Arlotean pelikulian, hau da Dama el Vagabundo hori, Disneyko pelikula tipikuan, agertzen die, esako zata, agertzen die, holako plater bat partekatzen, ez? Ditxakurrak, pasta jaten eta... Ogei birrendu haueto zeike holan paketekoa erosi mutil. Akizu, gaur goizia junaz, okindegira eta esan dio, atzoko gilde horra bakazu, eta ez da izer da, eske bat, nahi dut ikia albondiga batzuk, arreagi bola batzuk, eta tipo egoan amerikarra da, eta nire herrialdean ogi birrinduak inite ditugu. Baina ez gatara dut. Baina ez que miserablienaz. Instagrameko reseta batetik gatara dut, eta han emakumeak horrela egiten du. Orduan, barreik ez zuen tipo bat, eskojonatu ditez eta. Hau ikusten dagoenean igual, bideo zatixan ikusten dagoenean bebai igual. Patri, bideoan zarata ez da entzuten, ikusten zaio horre ogia birrinduta dukala, baina, azkarringo dut, venga, esaten nahi zinen. Bai, agertzen da, Dama eta Arlotean pelikulan, bitxakurrek partekatzen dago olako pasta plater bat aragi bolekin. Eta itxen daue pasta, ikusitxe daukotzu pelikulia, ez? Bai. Eta orduan partekatu daue espageti holan luze bat, eta konturatu barik, doi espageti berdina holan zurrupatzen. Eta azkenean moten musitxo. Bi muturak elkartu iten dira. Zelako erromantikoa. Oso, bai, a ber, espageti amenetan luzea zan. Bai, Ze konturatzeko, karo, alako motza eta egosixea etzan izango bestela. Bueno, egia da hor, ze gaina ikusten da hor, aragi bola enbatero badago baita estena hordan ikusten da espaetiak, eta aragi bolak aldamenean, eta ez dakit hortik famatu egin zan, baina egia da nik hau lehenengo aldiz, Nueva Yorkeko errezeten liburu batean aurkitu nuela errezeta hau, eta ni beti hori pentsatu izan dut, Amerika errazala, baina, seguru, hemengo Italiako imigratzaiek eraman dauko izango zela. Ogi birrindua, parmesano gazta, barrura, hau ere, 2 arrautza eta oreganoa. Tak. Eta gero, eskuak, piper beltza, gatz pixka bat. Amama Silviak, Lanona Silvia Official, dala Instagramen, influencerra izateko, bakigu edo ikusi dugu ez dauela adinik, Amama Silviak aukiko dau, bentsat, 60 gora edo aukiko dau. 80 gora seguro, benetan jokatu. 60 gora, 150 marretik bera, hor dau tartia. Eta bai, 2 milioi
jarraitzaile ditzu. 2 milioi? 2 milioi. Zu baino gehiago, Patri? Ni baino, askoz begeixau. Ez dakit bere adinera heltzen nazen erako. Hainbeste aukiko ditu da, baina, meritua badauka. Egia da ni jarraitzen diot, eta errezetako oso, erreza dira, betiko pixka sukaldaritza eta holan pixka rebindikatzen du. Italiarra, ez? Bai, eta, batzutan laguntzen diot, ez da, iloba eronordienan gaztea, eta beti tontoan egiten beti hartzen da. Eta honik az pixkat. Bai. Pentsatu honik, nik irakurriot berak badaukskala 2 biloba, eta eurak ibiltzen die, hori sare sozialetan eta bidixo horrek, gero, ze gauza bat, kosinatu da kamera aurrien agertu, ez? Baina beste gauza bada, norek grabatzen dutzu, norek editatzen dauen, norek igotzen dauen hori sare sozialetara, eta, 2 biloba dauzka, eta horre bixen artean, hori da, Patri, pixkat, hori nik egia esan ez dakit ez. Hor bideoak montatu, inbarri, grabatzea, zuzenean zuk hartu hemen garatu, baina hor mosketa batzuk egon behar dira, tal espezifikoa bakarrik jarri, ez? Izan behar da, ez da izan behar luze egia, horre, ez da izan bat izango dira, 30 segundo, 40 segundo. Bitxo, nik beti konparatzen dut, nire Instagram kontua edo, Nona Silvian Instagram kontua edo, edo zein, txorienekin, edo sukaldaritza programa batekin. Azkenean gu gauz hemen kamera aurrian da, kosinatzen dugu pila bat, egunero, baina taldia daukau, eta norbaitxe grabatzen dauzku, baukau bai audioteknikaria, baukau, norek zuzentzen dauen, baukau editatzen dauenak, baukau, talde oso handixa da. No zuzentzen da? Tipo, hori zuzenaria da? Hori despista da, mobia behitzen da. Mobien jolasten. Botan oso hori zati bat. Segi, eta? Espageti bat. Botan oso, bega, bitu, buru altzada, bai. Jarrai ez dago txorirekin. Biziri dago. Lasai, Amaia, biziri dago, ez da pasau ezer. Eta... Enak ez da gizako, hori ya. Lantalde bikain badaukago latzetik. Eta, artistenetakoa, David, aguantatzen gaituela hor, gero montatzeko garaia. Hori da, azkenean, berdina die, ez? Igual txorieneko laburpenak, horrek izaten dienak, 40 segundutik minutu batera edo minutu terdira, horrek izango ziren Instagramera egotzen dien bidixuak. Azkenean, hori, erraztan baten laburpena. Zezuk Nona Silvian hau bidixua ikusi dozunean pasta honena, ze izan da minutu bat asko jota. Ez zara hogei minutu hori ibili. Gutxio. Hori da. Hemen galdetzotzu eta Joserra, zer? Baita, Joserra horregoten dela, Daviden ondoan, bera ere, legun enpresan kafi hartzen hona bitu. Beti, nik, jente bati pixkat erreparo ematen diola. Aragi bola egiten ditu danean, gero horrela bere hortan probatu egiten du pixkat. Negoratzen ez, ustelaitza ikasten genuenean, inok ez zuen izaten hori, eta niri ditzen ziaten. Jente egin ematen zion, erreparo ematen zion. Gordini da, nola probatuko zu hori da. Uten zian, eta, non dago txikitxoa. Eta ni, segun zen partidatan negoen, lehenengoak, gero bigarrena, etortzen zian, da, aragi bolakin maritu, probatu egin behar da, nasketa hartu, juten ditzen da, gatz pixka gehiago. Eta inok ez zuen nahi izaten probatu, eta gizatik. Kalidadeko produktuak bezala erabilita, ez da inungo arazorik. Oliba, un sortado de olio pixka botako dugu, eta, temperatura eman, eta ingo dituguna da, aragi bolakiten jungo gara. Tomate saltza berezia da egia da, errezeta honetan hartzen dut, tomate birrindua, oliba olio pixatekin katillo batean, nahazten ditu, gero gatza eta piper beltza, eta gero, aragi bola behin frigita dut ditu dugunean, bertara botatzen du. Eta gero izango zen, espaetiak ona. Errezeta benetan, hau oso horreza da. Eta aragi bolak ez ditu irinetik pasatzen, eta ez. Nik egia da, azken aldian labean iten ditut, aragi bolak labean iten ditu, baina bueno, aukera bada. Beste aukera bat, hori da. Bai, hori da, Nona Silvia 2 biloekin ibiltzen da hor grabatzen da kosinatzen, eta badauka sukaldiak, puntu bat, ez dakit nostalgikoa edo familia dan, ez? Elkar banatzia gustatzen jaku, ez dakit kosinatzia familian hain ospetsua dan, familian jatia bezala. Segisa da, hori ez, jendeak esaten dau, niri domeketan guztetan jate, familiakin sukaldian ibiltzia. Sukaldian ibiltzia ez, zuen paella gustatzia, paella jatia gustatzen gatzu edo oiasko herria edo jaten dozuna zapatuta domeketan. Baina egisa da, sukaldiak badaukala, ez dakit, xarma hori ez, elkar banatzeko. Nire txien izaten zen sukaldia, nire amaman etxean eta nire aman etxean, sukaldia da etxeko gelarik haundixena, eta da elkartze puntua, da etxeraltzen zarenian da
hor da, hor pasatzen die, orduak, así que, bai, lehengo baserrietan, Patri, ez egoen salarik, ez egoen egongelarik, eta jendia etxietek kanpo lanean egoten zen normalean, denbora gehiena, eta ero batzeko tokia beti sukaldea zan dena zan jateko tokia, baina bai gero zut ondoan egoteko tokia, eta kontu kontari aritzekoa, eta, horre egoten zen transmisio, ez normalean lehen, baserrietan, aitzitxe eta mamak, aitxona monak, danak batera bizi izaten ziren etxe berdinean, eta bilobek, eta transmisioa horre egoten zen, ez? Ahozkoa gaina izaten zena, baina, urtera jarritzen zena. Joaten zare gaur eguneko etxietara eta izaten dira sukaldiak txiki-txikitsuak, eta gero egongelak eta gelak supera hundixak. Nik, nire montxo, oindela, ez dakit urte dolan, joan zan, etxe berri batera bizitzera, eta jarri zauen inzaben obria, eta jarri zauen sukaldia da egongelia batera. Hor beste moda bat bebai dago, sukalde zabalo. Bai, nien aizu aldekoa, baina... Eta nien nintzen bape aldekoa, eta ez bape salia da nik esaten dutzen, ama, eske usainak, eske hau, eske bestia, ez dakiz zer. Eta baina egisa da, enbote doztela, enbidixa pila bat, ze lortu dau itxia, lehengo etxiakin bezala, sukaldia izatia, hori, biltzeko tokisa. Zentru, egisa da, egongela hor dauela, baina gero sukaldian dauka horako uarte handi bat, eta hor jartzen gara danok, hori, Bitali, nik lagun pare... bat kosinatzen, bestia zeo hartzen da, egisa da, horrei gonbidatu itxen dutzula. Orduan, familixan kosinatzea, lekuena baldin badukatzu, goza da bada. Patri, nik ez dizuko bratuko. Ja, bi lagunei, kuadreo, biri bota diegu pareta, eta indiegu guk egin du, hori pareta bota eta... Zuek? Salata egon gala, eta sukaldia eta egon gela... Sukaldari, atleta... nik... Manolo eta Benito... nik botatzen naizona. Paretak botatzen. Gero ja hori rasiatzen da zuzentzen, beste batzu da. Ni bakarrik emai da zue, botatzi. Hori bota, eta... Hau da, maiua da, papa. Hori, erresa. Hori, eta baita, ondo ematen zait, honek lurrak, parke flotantea jartzea. Hortan artistan ez, hori ja hiru etxetan nindu, parke flotanteana gustatzen zait. Ni holako gauzako lan, eskulanak eta pizka lan txapuzatzen ibiltzea gustatzen zen. Bai, txorienen hasi baino lehen, esan zuztien, zure kiria izango da Zigoriturreta, txorieneko aurkezlea. Eta era berean? Eta hor, hasi nintzen, Zigoriturreta, bilatzailean jartzen. Eta gertukaten zure bidixo bat, umiakin kosinatzen, pandemia garaian. Ekin. Zure semiakin. Eta esan, behitu zelako tipo jatorra. Gero ja. Ez, broma. Baina hori, familixan... Ez dut ondo hartu. Familixan kosinatzea, esan hauen behitu, familixan kosinatzea gustatzen jako. Azkenean, zuk etxian eta itxen dozu. Umeak, holako gauza gaina, holako nasketak, eta hori dana, hartu txikiei, eta gaina bia pikatu itxen dia, eta nik ez da izerda. Eta eskuak sartzea, zikintzea. Jola sartzen du, lur da, Mr. Efectos Especiales. Eta hartzen da, azten da holan, eta bizi iten dure esaten du, txabal, flipau bat, nik ez da inundik atara da. Sukaldari hona atarako da orduan. Ez da, pareta botatzen hona. Gustatzen. Eta, ekiri, saiatzen gara olako, venga, maia jartzeana, eta horrek gauzak guretxean... Eta nausixei? Txikitatik, nausiak, zer? Nausiak? Hori, nausixei gustatzen gaki sukaldien ibiltzia eta... Araitzei lehen pixa, bai. Amai urrei jatea gustatzen zaio. Araitzei aspenaldin, karo. Ez da gutxi? Lehen gota behin esnatu behar da Baskaldeko ordurako araitz. Segun olako... Gizu dago sasoi batean, lagunak, parranda... Lehentasunak... Noski, denok izan ditu horrelako lehentasunak, padre. Denok izan ditu 16 urte, eta denok ezagutu du zer da udara adin horretan. Nik enuen ezautu, ni lan egitea tokatu zitzaidan adin horrekin, jatetxetan. Baina, kuadriago kontatzen diatenez, oso antzeko da nire alaba bizitzen ari danekin. Eta, orduan, hori bai, patata tortillak eta dilistatzuk ero edo zerriteko, alaba modatzen da. Egiten ditu, hemen eri galtzet doztie. Gero, zuk Denisekin kosinatzen dozu, nik bikotiakin kosinatzen duten edoz, baina galdera hau, pentsatagat bitxia, amama Juanitak, nire amamak, Amona Silbiak, erresta honen sortzaileak, baino hobeto kosinatzen duela esango alzenuke. Amama Juanitak programa hau ikusten dago eta Amama Silbiak ez. Hori, azteko. Orduan ziur, Juanitak asko hobeto kosinatzen. Eta nik Silbia, ez dakit, pare bat erresta ikusi itxut, baina, Amama Silbia igual eskatzen botazu, patata tortilla bat, edo
edo hori egaluzia tomatiakin, edo... Bakoitza beria, patatak saltza berdian, ba igual ez dau jakingo, baina nera mamak pasta, ba igual ez dut zuingo, ingotzu makarroi batzuko lan oso egosisa txorixuakin, tomatiakin, urdai espikuekin. Eta ze honak. Eta ze goxuak. Orduan, bakoitza bere artean artista. Bai. Eta etxekoak beti honenak. Eta etxeko amaman, gure amen kroketak eta haragi bolak, munduko. Bueno, gure etxean pelotitak zela. Onartu behar dut, beti izan direla pelotitak eta beti izan dira tomatearekin. Honek pelotak haundixak atara dira, Ez diain handi, hau bai, baina bestia, nik esan dut berez... Esan dut txiki-txikitsuak, nik platera italiarrak ikusi ditut txikitxak, berazuk ertainak. Venga, ez utzako ez netzako. Bueno, hau egoin, frigitzen jungo gara, eta ero esan dakoa, hor tomate birrindu hori, gaina, bueno, beste errezetan baten berari ikusi izan diot eskuekin birrintzen, eta errezeta hontan, bide honetakoan justu, tomate birrindua da, baina ni pixka luzatzea nahi nuen, eta bere tradizioa bebada ez hori eskuekin pixka lantzea eta, bera egingo duena hori eskuekin birrindu, eta bertan, tomate horri bota, oliba olio txorrota bat, baina virgin extra, on bat bota, gero gatza eta piper beltza, eta ez botatzen eskipularik, ez inungo barazkirik ez duiten tomate frigitu bat. Gero, bai ingo dela frigitu hemen, haragi bola hauek utziko duten sustantziarekin, eta dena bertan, hauek ez ditugu gero kanpora atarako. Ikusten modut olio gehiagei daula, kendu ingo dio pixka bat, baina beste zerbait. Oso ondo. Gaur errezta ezagunez ari gara, eta pertsona ezagunak bebai, tarteka sartuko ditugu, ze inkesta baten ditu inda, euskaldunen artean, ea ze pertsona ezagunekin gustauko jakien bidaiatzia blablakarren. Azaldu zetan blablakar, batzuk gehien eia jakin dute, ze patrurela etortzen da, baina azaldu zetan. Etortzen da, ze Bilbotik Donostira, goizero, baina, bada, aplikazio bat edo webgune bat, nun jendiak eskaintzen dauen, euren kotxia, eta etortzen zara, azkenean bidaia partekatzen. Autobusian etorri biharrian, norbaitekin partekatzen dautzu bidai hori. Orduan, euskaldunen artean, number one, Carlos Arguiñano, 132arekin. Ostra, badie, Badie. Hombre, horregia esan, aspertu ezara egingo bidaia horretan. Txistia bebai. Errezetan bat kontatuko izu. Pelota partidu baterako sarrera lortuko izkizu. Asko iraz, agian, suerte pixkatekin ondo erortzen mazaio, bere jatetxera gonbidatuko zaitu jaten. Zure semia bere ostaleritza eskolan sartuko du. Ez da txarra. Baina, tipo jatorra da, nik pentsen dut, oso maitxia dara, da horregatxik jendeak aukeratzen dagoela lehengo postuan. Bakizu lehengunean iraiak 6an izituen 35 urte. 35? Bai, Josebak inegon nintzen da, ze bat urte eta justo gaur 35 urte. Ostra, igual dau tipoi. Sorionak, Carlos, hau ikusten badozu, eta ez badozu ikusten? Bai. Bigarren postuan, Ibai Llanos. Nor da hori? Nor da hori? Hori esen zue gandi dakit, youtuber ero ez taulako. Streamer famatuena, ospetsuena. Zer da streamer? Bilbokuera. Streamerra da, azkenean Twitch dala beste plataforma YouTube moduko beste sare sozial bat. Hortan, zuzenean emititze dituzten bidixuak eta. Baina, tipua da, crack bat. Eta hori zer da, tipo hori berean ona da mundu mailan, Euskal Herri mailan ona. Ez, mundu mailan aparta da. Eta gainera, oso jatorra da, ez dakit, da tipo bat oso humila, oso jatorra da, jendiai ondo jausten jakon tipo horreitako bat. Ni pentsatu zuri ondo jauziko jakon. Eta hirugarrena, nola ez 14arekin, hau ez da gure gidoilariak idatzi hau benetazkoa da, Amaia Montero! Klak. Bai, Amaia Montero da, hirugarrena da euskaldunen artean, geixen gure dauenak berakin joatia. Gainera, ez dakit ikusi dozun, Ama Virginia moruan pintxau dauela Donostiko lan street arteko artista batek, ez, hau dau, Antzokizarreko hormetako baten. Nik ondiogan ez dut ikusi, baina pasauko naz. Zuk hiruretatik, zein aukeratuko zinun, edo, euskaldun ezagunen baten artean, zein jarriko zinun. Norekin jungo nintzen, kotxean? Bueno, Carlosekin egia esan gustatuko litzaidak, jutia. Gero, beste norbait ezagutzea gustatuko litzaidakena, ez
dakit ez hori... Hemen ale zubago dabil jartzen gure zuzendarixa. Ez justu alu. Bera hori guztako jakola. Bai, bera, baina niko berzizia da gure zuzendari jauna. Ez, a ber, hauetatik, Carlos. Niri eneko atxa. Eneko atxa, gainera, holan igual, errozetaren bat ematen dozta, gainera tipo jatorra emoten da, oztak, niri ni Hilariokin jungo nitzake berrerio. Zuk ezagutzen dozu. Ja, baina Hilariokin, nik izan dut Hilariokin nagusi eta ikasleen arteko harremana. Eta Hilario zorrotza zan, benetan. Hilario zan oso tipo zorrotza. Osa, Hilariok ez zuen ezer esaten, baina Hilarion begiratu batek dena esaten zuen. Akabo, itxen. Gu bagenekien noiz Hilariok esaten zido txikito egon nahi formal, zer ez da zen aidean eta behiratu ekin, eta Hilariok egin esan, ez zuen, buiaik eta egin ez, baina haren behiradak, gauza, eta askotan, esatu dut, horrek ez du hitzeiten ez, batzutan isilik gauza asko esan aldia. Eta Hilariokin baiko nahiko nuke, baina hori, ja jubilatu da, beraekin kontu kontari aritza segida, tipon jakintzua zala, eta irratian entzun dizkidanean elkarrizketak eta, gozada da, ez? Baina hori, lagun arteko hori, kontu kontari egin. Eta nora joango zinen Hilariokin? Bueno, aukeran, gero jate da, lokotuekin batea. Bidaian nora joango lirateken galdetzian inkesta honetan. Billo, pala partidu batera, Hilario palan oso ona zan. Bai. Frontoi batera, billo, mano a mano. Oso ondo. Billo, bai. Lehenengo postuan, Gaztelu Gatxera joango zan jendia. Ez kontan egun deno. Bigarren postuan, Donostira, 128. Eta hirugarren postuan, oso originala, Bilbora. Bueno, horre diegune holan ez dakit, ospetsuenak edo, ematen da BlaBlaCarreko, inkesta hau erantzun da bien pertsonen artien, horre die. Eta gero galdetu utzi bai, nongo festak dira onenak. Bilbora. Euneko 50. Bakoitza bere herrikoak esango ditu, baina hiriburuetatik jongo da, ez? Bakoitzak, inkestatik. Orokorrian dana. Euneko 50, zan dugu Bilboko jaiak. Ados, erabat. Gero, bigarren postuan, euneko 15 Donostiko danborra da. Ez da txarra, bai, bueno, bale, danborra erosten dut. Hirugarren postuan, euneko 12 Gasteizko Andre Mari Zuriaren jaiak. Beraz, euneko beste portzentaiak izango ziren, herriko jaixak, San Ferminak holan arritxu jatez jartie apurtxoa lehen hau, ez dakit, San Fermina mundiala dira, Maritxu Kajoi, San Fausto da Durango, Ixorreta San Miguelako indie, titik, amar puzgarri, esan ditzazu Euskal Herriko, amar jai. Bueno, zelan doian errezidia. Antzarrak. Bueno, ondo, hemen zua itzali dut, ja, frejituta daude, horri egurra eman diot, eta ingo da naia espagetiak egosten hasiko nez. Egurra ematen, honi, hau da ez, tope, egurra emango diot, eta hemen, espagetiak, pakete zua, karri dut. Danakin bitxuzu? Danakin goitut eta holan etxeako eramango ditu batzu. Ale, barrura. Boala. Hauek, nazi, eta ingo dituguna, honek jartzen zuen, 10 minutu, 10 minutu jarriko dio, 8 minutu, segero, bai nahi dudan hemen tomatearekin eta bertako urpiskatekin hemen bukatu ingo ditut espageti hauek. Beraz, bihar bazkaltzeko etxean, espagetiak, haragi bolekin, ez da txarra, ona. Hau, hemen, eta esan dakoa, eskuak ondo garbitu, eta hemen piper beltza, gatza, oliba olio virgina, txorrota bat, eta albaka ostu batzu botako ditut, eta hau, ra. Eskuekin? Bai, gaur dana esku kontua dira, gaur bate. Bueno, masajetxo bat. Orduan emongo zau, tomate honek ja, tomate bolak bai ematen dago, da hori, naztu zaik, Zeintzuk? Hau hemen horre zindu baita? Eizu. Patri, zera izaz? Eizu eskuakin. Bale. Zuziak harri duzu? Zure errezeta baita? Nire errezeta bai, gaur osteguna danez, errezeta birala da. Eta zuriakin dauka... Gazta ez dut ikusi. Gazta bota diot, bota diot, haragi bolak iteko. Baina gero goitxik bai jarriko. Ez daukan gaztarik. Amamak ez di bota. Nik gazta bai daukat, haragi xeatua bai daukat, horre bixak. Aman komunian zure erreztakin. Eta izango die, tako batzuk. Esan notzuen, aurreratu notzuen astelenian, egin itxunian burrito vegano horreik. Gaur izango zala tako eguna. Aste mexikarra ez, bi errezta auki dugu mexikarrak, baina, bai. Eta, izena berez isa daukie, sorpresa apurtxo bat mantenduko.
eta gero kontako zuen. Sorpresa, ni badaukadala, bai, sorpresa bat, behitu, horren ingurukoa, izen horren inguruan, kontatuko izu gero. Bai. Bai, ez da inoiz esan dudan, baina... Adi egon. Bai. Bueno, horrela, nasi, egurra emango diogu honi berriro. Jak. Eta, hasten direnean gure haragibolak hor dantzan, tomatea barrura. Eta holan, era tradizionalean esan dezagun. Eta, gero, horrek espageti horiek, pareo, buelta ematen badia zu, Beatri, mesez? Izango da, ona botatzea, esaten genduena lehengoan. Guk etxean, elegante iteko garaian, niko genuke, hauek saltzan da hori, espagetiak egosiko genituzke, eta ero espageti batzuk zuria jarriko genituzke plater batean, eta gainean haragibola eta saltza hau. Ez, hori ezin dain, Italian esate dute hori bekatuta dola, saltza eta espagetia ja batean etorri behar direla, eta guk, kasuin beharko dugu. Beraiek guri kasuin beharko ligo egiten modua, pilpil bat iteko garaian, hori da. Guk beraiei espagetiko. Bai. Hoixe. Itxura ona orduan, itxuengo apurtxo bat ez? Bai, zerrez, espageti hauek erdi inda duenean, minutua falta zeienean, etorriko gara, ni bitartean, pilpila itxen gatuko naiz. Bueno, gure espagetiak badaude, gure haragibolak badaude, eta bain, bian aste besterik da. Nire lagun batek esango zuen moduan, espagetiak gozoa dira. Haragiboloak gozoa dira, hau txarra inoiz ezin degun. Bai, ez, bixak batera, kombinazioa itzela. Bai. Eta azkenean, enekin, hemen txorienen askotan esaten dugun hori lortzen dugu. Plater oso bat, azkenean tomatearekin eta hor barazkia dauzkagu. Gero haragia proteina dauzkagu, hidratoa dauzkagu. Plater bakarra. Oso nahi, igual, azte buruan itxen dut, Bai. Ondo ez da zu ideia. Gero, agertzen da nona Silvia. Gure nona Silvia, Ura erabili garen, lusatzeko. Ez, azkenean tomatia nahiko likidua da eta ura askatzen dago. Bai. Honek ez da ubiar. Tomatia geratzen bajatzu, igual, botatzen dutzazue tomate saltza edo, eta kontuz. Eta geratzen jatzue lehorra, holdan bai, lusatu egosketako uraken. Bale, hau, itzaldu izan, baina ontsi emango diote egur pixka bat. Eta nasi, eta listo gure... Bintu, eske, hau... Kontuz, arriskoa hundixena da, haragibolak apurtzi igual. Poliki sartzen badiogu lan, eta bestela esango dugu, puskatzen mazaizkigu, boloinesa diela esango dugu, eta jazte, Bueno, hau, badao, zenbateko gozoa dauka Patriziak? Bueno, opa, izan eskusa bala. Beti. Hau, nire lagun baten teoria... Haragibola gehiago, Nire lagun baten teoria zan, zu neikua dela pentsatzen zuenean, pixkat gehiago bota. Hori beti da garrantzitsua. Orduan, oin. Bat... Zenbat? Bi... Pertsonako? Lau... Plater bakarra bada, tamaino ontakoa 5. Ni guztu baietz, ez? 5 behar dira, hauek. Gero beste zerbait jan behar genuen, agian 4. Baina bestela holan, ni guztut 5 dela neurri egokia. Platera pixka bat garbitu. Eta listo. Eta listo, lehen errezeta badago. Eta bigarrena erako, segi hor lagunok ezaitezte joan, baina horrena dastatu ditzagun gure espagetiak haragibolekin. Txaton! Aiba, zuretzako sardaiska. Eskerrik asko. Hala, emaion. A ber, haragibola zelako, Oso goxua. Bai. Hogi berrindua nola nari. Bueno, egia da. Ingo dut amamak egiten duena. Zikin hau? Hartzen duela. Ona! Dotoria bai. Eta dotoria errezetia. Eta, ontsa gatoz, beste errezeta biralakin. Venga, zorropatu. Zigor. Tomatia,
Goxua zauen da, ez da, SB geratu baina. Esmail. Konfiantza bada urtietan zer baina. Bueno, entxe ingo bigarren erresta birala, Big Mac takoak. Hori erresta birala bilakatu da, erresta oso ospetsua interneten. Eta da, bueno, kate haundi horretako hamburguesa famatu hori, baina tako eran. Tako eran. Bai. Bueno, espero dut kate horretako Big Maca baina hobea izate. Segero esango izkizut horren inguruko bitxikeria batzuk. Esan mostazu, kontako zute errezetia. Lehengo haragi xeatua gatz eta piper beltzekin nahasiko eta bolatxotan banatuko dugu. Gero bolatxo bakoitza tortita baten gainean jarriko eta zabaldu ingo. Sartagin baten tortita kozinauko haragixen aldetik, minutu pare baten, buelta emango, gazta jarri, urtu arte, eta gero zerbitzatuko letxuga, lusokerra, tipuleta eta saltza batekin. Saltzia ointxe kontakotzu. Saltzia dauka, burger saltxa bezala saltzen da, baina aukiko dau maonesa, ketchupa, siapea, berakatza lehorra, tipuleta lehorra, behitu ointxe egingot. Eta gero dauka, honek, ospinetako lusokertxo honek, eta euren ura bebai erabiltzen da. Toke azido estra bat esan dezagun azkenean, maionesak ospina badauka, ketchupak ospina badauka, orduan siapeak ere badauka bere bizi puntua, esan dezagun izango dela holako saltza bixi bat, ez? Bai, izango da, ikusiko. Bueno, Big Maca azkenean, hamburguesa hau horrek, ez dakit ipatu izan dugu hemen, 54 osagai dauzka, Big Maca egiteko. Zer? 54 osagai dauzka. Ostras. Eta tartean, aluminio sulfatoa, soia lesitina, polisorbatea, sodium zitrikoa, horrelakoak. Piperautza ez, berakatza, tipula... Baita igual izango ditu, bai, hori. Eta gero, letxuga, eta tomatea, eta hori. Baina, egiten duten gazta bebai, txedar gazta esaten dutela, baina antzeko zerbait da, eta... Ni txedar gazta ekarri dut, txedar gazta originala, eta holan, zikinkeri moruan, botakotzat, azukre apurtxat. Hemen txorienen hautsan zauden, beraz? Hautsan botakotzat. Tomate saltzari, azukrea beti bota izan dio. Pikillo piperrak ero, piper morroak egiten ditudanean, azukre pixka botatzen diote. Ero batzuk kafesniari be azukrea botatzen diote. Orduan, padre, lasai egon. Mundu hontan jendia danetarako da. Orduan, hori. Honek, lusaukerrak ospinetakoak txiki egin ja, bebai saltzara, eta saltza inda. Eta ontxe falta jaku, hori, gure haragi xeatua. Nik haragi xeatua erosi dut, erdixa txarrixana, eta erdixa txalana. Baina bakoitzak jarri dixela. Hor, esaten da, lehen esan duguna, ez, Patri, da bio. Txala nahi baduzue, koipe gutxiago, gantz gutxiago dauzka, baina egia da ez da inxamurra geratuko. Beti lehortxagoa geratuko da, orduan horrelako, txerri haragi, eta beti esan dut, kalidadekoa dan bitartean, normalean Solomoaren burukaldearekin atal hori erabiltzen dute haragi xetu hori egiteko, orduan da, txerri Solomoaren burualdea, badakizu hor, koipea hor muskulen artean sartuta daukala pixkat, baina ez da izaten hor koipea botatzen diotela pila bat. Haragi ona izaten da, eta benetan, hamburguesak eroiten baituzue, koipe pixkat behar du, neurria. Lehen, Patrizia, ez dugu esan, blablakarre, niri hemen india zu elkarrizketa eta hori, zu zeinekin jongo zinen, ez dugu esan zu zeinekin. Nik eneko atxakin, esan du. Esan du, eta nora? Igual tako honek etxen botzat ez dugu gurako nerekin bideetzia, baina, Eneko altza, azkenean, eneko altzak zerbait aparta badauka. Bai. Iraiak 14 jaio zan ni bezala. Ez da egit hortik dan lehioak osteleitza eskolan ikasi zuen. Bizkaitxarra da, gauzak daukotzu eman komunian, Nere herriko auzo batekoa, ni eubakoa naiz, eta eubak dauka Amorebieta auzoa, eta bera Amorebietako da, eubako auzo bat, gu Republika Independientea gara. Eta... Hala, bitu, horrela nuen espero hau egitea, ni hemen galdu inbar dudala hemen, azten aiz hitz egiten da. Karo, galtzen dozu. Ordan takoetan zapaldu duzu, hori haragi bola bat bezalakoa. Hori da, nik inditxut olako haragi bolak, zuk inditxuzunak, baina... Eta gero hau pla eta pla, plantxatu ingo duzu. Hori da, lehengo, bitxu esango zut. Bitxura hona hartzen nahi dago, Lehengo doia, holaxe? Bai? Ingo bi, ze... Kabituko aldea? Bai, kabituko aldea.
Petxu. Hola, azertu ingo itxugu, mutil, konfiantza. Eta hemen, Big Maca bezala, oliba Virginia, Hori da. Eta betxu hemen, zapalduko, eta zabaldu itxenda, holan, tako osuan. Ostra, eta gero, hau, takoak gero ez dira malguak izaten, Patri. Holan azten da gero gazta botat. Ez? Hauek ez dira izaten gero forma, U forma ero ez dute izaten, V forma. Eman gotza. Nahi dut esan, ja, baina txigortzen baduzu hor, ez dago gortuko. Ez jakin da nuzunetik, holan, ba, ez dakit. Ez dakit, nik interneten ikusi dut, ez da sekula proba, ontsa probauko. Bueno, ba, janari bizkorran barruan sartu gen dezake hau, eta, ba, bueno, beti esaten duguna, janari bizkorra, fama txarra dauka egia esan, baina fama txarra dauka, bueno, ba, lokal, ero, olako, estabilizemendu batzuen erruz, ez? Azkenean janari bizkorra ere, kalitatekoa egitea badago, eta Euskal Herrian azkenean, ba, bueno, pintxoa dauzkago, pintxoa be, janari bizkorrean sartzea badago, ero taloak, festetan egiten diren taloak, eta horiek, bueno, ba, normalean, harto irina eta horri biltzen dena kalitatekoa izaten da, barruan sartzen dituzten lehen gaia kalitatezkoak izaten dira, orduan ez dugu zetan beti identifikatu behar janari askarra zerbait txarra egin, ez? Hor, etxean egitea badukazue beti janari askarra, ogitarteko janari askarra da, baina, bueno, goi mailako ogitarteko bat egitea badukazue. Xolomo gazta piperrekin, hori bai dara munduko janari askarrik onena. Eta horre bezala, ni tortilla salea naiz. Baina tortilla ez patatanak, Ni edozein tortilla, berde, txampiñoien aurdai azpikoana, txoixoana, atunana, gaztarena, ogitartean hori ze, xamurra hoitzen zaite, xolomoa eta pixate, lehorrak egitea. Ozen ikusten gure takuak zelan gelditzen dien. Zein hartuko lehengo? Azpikoa, ez? Egiza bakarra inbin hauela, baina, bueno. Baina, bueno, zigorre ikasu nola ingo dio, hori zure erligion kontra doa, Patri. Noski baiet, pastafaria eta zigorren kontrako. Ez, broma. Ez ara bakarra, erligio hortan zauden, alasai, nire semeak eta baita erligio berdinekoa dira. Zure erligio berdinekoa dira. Aitai kasuik ez. Ez, petxu, hemen txedar gazta, ontsila, hau, txigortu da, eta ikusten dozu, zuk ezagozu, kuruskari galdituko zala, ikusten dozu, malgua geratzen dala. Bai. Orduan, hau, holaxe, eta gazta, apurtxo bat urtzen danerako, guk aukiko gure tipula, ze honek hamburguesak eta aukitzen dago, ez? Tipula eta lusokerra ospinetakoa, letxuga apurtxo bat, eta gero saltza. Letxuga apurtxo bat, Gehiegi, ezin gara bete. Eumaten ikusi nuen, reportai bat, itzaleuko dizut hori? Bai. Nola argazkilariak, liburuak eta gastronomia liburuak eta horrelako tokitan, saltokietan egoten dira, ikuste dituzu argazkian da dan ematen du super mega freskua, haundia eta zeturruko zeuskaten horrek emateko zena baino haundiagoa, zena baino freskoagoa eta biltzen zituzten ez dakit likidoak eta emateko horri brilloa, itzalak, altura eta oso benetan interesgarri izan zen erreportaia hori eta egia da, zuko lako toki askota juten zara eta eskatzen zu. Hori nahi dut. Irekitzen zu? Parkatu, nik hori eskatu. Argazkikoa. Eta ero antza argazkian azpian jartzen du. Agian, erosi duzunak ez dauka egunean itxura gero atarako dizuetenak. Bueno, abixau bintzat egiten daue. Bai, abixau egiten da. Hementxe gure Big Mac takoa. Holaxe! Bueno, hau zer, erditik... Ez duen esparetien hola alde batetik bat eta ez da itxura. Ez da itxura hola nebiltzean. Ez. Orduan behitxu, erditxiko lan moztuko eta purtsu baten. Bero dau, Hombre, atara ria, danzoso. Ria. Iko. Hau ere etxerako apuntatzen du. Horrako goxua, Bai. Hone gure etxean ere, seguruenik, onarpen zabala eta ona aurkitu. Esaten nahi dira muturra garbitzeko, baina
lagunok sentitzen dugu, osteguna da, errezeta biraletan muturra hola zikina agertzen dira beti. Bai, baina asko gozatu dugu. astia hondikan ez dugu bukatu, beraz, pixarbe, gurekin egon.